Jazta. Haupa, Aitornaz, eta Zulebarren ikizidot, eta ziklo hau, amaitan nabiren ziklo hau da produzioen por mekanizau. Da bintze praktikek burututen nabil, hemen taierrean, taier txiki betala ikuste duzue, baina beharra badago. Eta egiten dugu zen gauzen artean, dire moldeak eta trokelak. Beste gauzen artean bebai. Gauzen txikitzu galdu guzin, baina doazen sektorerako dire automozioan sektorerako. Nire beharra gehien bat bada, hemen taierrean ikustu duzena, fresadoreak, tornoak, anostea rectificadora tekuguz, hemen tekuguz sandwichek, hone azpiza karga biten duguz, fresadore dela, da holango goze. Aparte hemen ofizina dekugu, da ekiztena birdi zeinetan. Zer esan daike, mundu hau asko guztien dela, oso polite dela, jentari, errean beharritea eta jentari guztien jakona, mekanizauko mundu hau, polite dela esan daike, ekonomikoki jentea pentsa horren ez dela irabazten da dirua. Hau aluzen praktik egiten, makinen, eta endot grau medio, mekanizau, eta horotin grau superior, formetako eta posibilak egitea. Haupa, Dani naz, Igorreko anaz, Zuleibarren ikizio eta programazion da produzion, ointxe batzen nahi praktiketan, eta ikusio eta beharreko etorkizune, ondo doala, onera seikoagaz, eta Iker Getxan naz, Igorreko anaz eta Meretxe urte ditut. Meretxe naz, Ariatxeko naz eta Masatzu urtedeko az. Gara Zuleibarren PC egiten, eta etorri gara batxera praktika egiten. Eta ensegida, entxegametan dugunean, atarako esku gradu eta gari erdi mailako ziklo batera. Eta erdi mailako bat egin da gero, grado superior egingo dugu. Zuleibarren egingo dugu. Iraizenaz, 21 urtekoaz, eta eso atarateko arazoak eukin eusen, eta pasen nintzen PC egiten Zuleibarrera. Zuleibarren atara neuen gradu haue, da grado medio iten nabil, da praktikak amaitu ostien, tituloa nugu ostien. Nire loa, amets gaiztoa, bilakatzen da, zu izan ezea gauean. Basuko naiz eta jakin egunarekin itzuliko ezarela eguzki printzen egunarekin ilargi printzesa jartzen dituzte eta ni berriz gauotzenetan galdu zintutan egunaz oroitzen ez da pasatzen